Kosmeren gezurrak ipuina irakurriko dizuegu. Azkarregi joan zitzaien uda Kosmeri. Izan ere munduan ez zegoen berarentzat oporak baino gauza berik. Udako 3 hilabete horietan hondartzara joan zen. Lagunekin berandura arte ibiltzen zen kalean jolastean. Izuzki pila jaten zuen, telebista gehiago ikusi ere bai, eta batez ere ez zeukan ikastolara joan beharrik. Baina iritzi zen iraila bukatu ziren oporak eta amak esan zion Kosmeri. Kosme, bihar ikastolara joan behar duzu, gaur ez dago telebistarik ilundu baino lehen ohera. Jope, nik ez dut ohera joan nahi, nik ez dut bihar ikastolara joan nahi. Marmarka eta zerre oheratu zen gure mutikoa. Kosmek telebista ikusi nahi zuen, eta ez zeukan hurrengo egunean ikastolara jateko bat ere gogorik. Lo hartu aurretik hurrengo egunean ikastolara ez joateko amari zer gezur esan pentsatu eta pentsatu aritu zen. Goizean esnatu zenean negarrez hasi zen Kosme. Ai, agineko mina, ama, agineko mina. Agineko mina bazaude dentistaren gana joan beharko dugu. Amak bere semetxoaren gezurra sinetzi egin zuen eta goiz hartan biak dentistara joan ziren trenez. Zabaldu haua, esan zion dentistak Kosmeri. Zein agin ematen dizu min? Hone. Erantzun zion Kosmek atzauan sartuz. Indizio bat gero beste bat aginak lo hartu arte pixka bat itxaron eta risraz sano zeukan agina kanpora. Ai. Kezatu zen Kosme, eskua masaian zuela eta mukizapira odola botaz egin zuen etxerako bidea. Egun hartan ez zen ikastolara joan. Hurrengo egunean lehen baino ere gogo gutxiako zeukan Kosmek ikastolara joateko. Beste gezurren bat asmatu beharra zeukan, ez zuen gehiago dentistara dengana jan nahi, pentsatu zuen bere artean. Badaki zer egin. Ama, ez dut ezer ikuste. Itxu egin naiz, itxu? Esan zion amari negarrez. Ene, nire Kosme maitia, itxutu egin zarela agineko mina baina okerrago da hori, ene. Eta amak ambulantziari deitu zion. Kosmek oso ondo egiten zuen itxuarena, ambulantziako gizonak eta amak lagundu zioten etxetik irteten. Aurreko eserlekuan eseri zuten txoferaren ondoan. Ama atzeran sartu zen eta negar malkoak iristatzen zitzaizkion lasailetan behera. Ambulantzia tximista baino ere azkarrago zijoan klinikarako bidean, auto guztian atzean utziz. Halako batean bere aitaren kamioia ikusi zuen Kosmek kaminoan. Ama, begira, aitaren kamioia da gure aurreko hori. Ateratzaion batean Kosmeri. Baina Kosme, esan didazu esan ez duzula ezer ikusten? Kasuen, astu egin zait itxun egoera. Esan zuen Kosmek bere buruarekin haserri. Amak ezin zuen zinetxe bere belarriak entzuten ari zirena. Ahaztu egin zaizula, ahaztu, baina nien ez tontuna. Dena zinetxe dio mutiko mukizu honi. Atzo gezur bat eta gaur beste. Erakutsiko zuri hemendik aurrera gezurrik ez esaten, bai horixe. Eta antxe bertan buelta hartzeko agindu zion Kosmeren amak ambulantziako txoferari. Goizeko 11 ziren, Kosme ikastolako atariran jo ambulantzian eraman zutenean. Gauzek harrigarriak gertatzen dira munduan, baina ezen horrelako asko gertatu ez horixe. Geroztik Kosme ez du gezurik esaten, eta lehen baino gustorago joaten da orain ikastolara, bertan lagun asko baititu. Bizitako duzu zoriontsu bizitza honetan ez ibili inoiz gezurretan.